eta instituzio eta patronaletik soldata arrakala gutxitzen ari dela esaten diguten, gaur Bilbon eta Iruñan elkartu gara, soldata arrakalaren errealitateak baikortasun mezu horiekin talka egiten duela salatzeko. Hainbat sektoreetako emakumeok agerraldia egin dugu, alde batetik, lan merkatuan guztiz segregatuta jarraitzen duela adierazteko eta datu batzuk atera ditugu kalera. Alde batetik, begiratzen baldin badugu 1.500 eurotik azpira dauden sektoreak argiki feminizatuak eta pertsona migratu eta razializatuek betetzen dituzten lanak direla ikusten dugulako, etxeko langileak, garbiketa, telemarketina, eta beste alde batetik, kopuruei begiratuta, 1.500 eurotik bera kobratzen duten pertsonengan, 3tik 2 emakumeak dira. Orduan, errealitatea hau kontutan hartuta, estrategikoa iruditzen zaigu lanbide arteko gutxieneko soldata propioa eskatzea, martxoaren 17an hori aldarrikatzeko aterako gara kalera, badelako soldata arrakalaren kontrako neurri estrategiko eta erreal bat.